Kaixo, nire esker ona bidali nahi dizuet, Barakaldoko irakurle guztiei. Barakaldoko kulturetxeen sareak jakinarazi dit liburu eguna dela eta gehien gomendatu den liburua, euskarazko liburua aitaren etxea izan dela, nire azken novela, eta bueno, horregatik esker bereziak bidali nahi dizkizuet. Hilabete honetan ere egotekoa nintzen literatur jardunaldietan, Barakaldon, ezinezkoa izan da, denok dakigun arrazoiengatik, eta espero dut, laster hor pertsonalki eta fisikoki egon ahal izatea. Bitartean, egun hauek, liburuaren egun berezi bat ospatuko dugu, ez da, baina egun bereziak izaten ari dira, nik gomendatuko nizueke aprobetxatzeko egun hauek gauza asko egiteko, ez? Baina beste gauza batzuen artean irakurtzeko eta liburuetan murgiltzeko eta hor apaletan ditugun liburu horiek irakurtzeko eta batzuk berrirakurtzeko ere, ez? Bezarkada handi bat, Barakaldoko lagun eta irakurle guztiei, eskerrik asko.